Ja sortzi egun eta sortzi garrenia, soldadu sartu ginen, oino zentzia, zerbitzatu behar ginela, printzearen guardia, egin ere badugu behar du girenia. Arribatu ginenean, Madrileko hiria, begitarte egilea, Franco izan genia. Nafartarrak ginela, erraiten zaukute ja, haien alde jartzekoa behar zen zenian. Maiatzeko hilaren bigarren egunia, errebolta eman daukute Madrileko hiria. Hiriartatik asatu nahi gintuzkete ja, ederekin tronpaturik baitzeuten ordia. Txapelgorriak ginenean, atera plazala, burla egiten hasi, zaizkigun berehala. Madrilen usten zuten, zezenak ginela, gure toreatzeko mokan esekila. Mokanesaki arroziz, ta ipurraldean jo, oiu egiten zaukuten, tira karajo. Tiratu geniotzaten, bigagotzen atiro, onzirenak joan ziren, errangabe adio. Hangoan derek egin dute, irabazi eder bat, eltzea eta pitxerra, jaurtik ikarrikara. Lur baxera eginentzat, hori ez da madur bat, lehengo bien presioa, erosten dut orain bat. Frantziako teia egile, dautzuek oraintzin, erna zaitezten nahi, baduzu